Bueno, ate bat irekitzen da fase berri batean sartzen garelako, ez? Aitortza bat etorri da, izen bat eskatu genuen izen simbolo hori eman zaigu. Orduan, kasu honetan, fase honetan ikusgarritasunaren fasean sartzen gara. Izen hori interneten ikusiko da, webguneak erregistratu beharko dira eta ikusgarritasun horrek baita ekarriko du gero eta webgune gehiago egotea euskaraz eta euskal kulturaren gainean. Beraz, hain zuzen helburuari erantzuten dio. Gure helburua etzen .eus domeinua bera lortzea, baizik eta tresna bat sortzea euskararen eta euskal kulturaren komunitatea indartzeko sarean, beraz ba. Bai, .eus proiektuak hasieratik izan du ezaugarri bereziren bat, ba beste ekimen batzuk duten bezala, mundu guztia bere barnean biltzeko, ez? Orduan gu lehen komentatu dudan bezala espiritu irikiarekin hasi ginen, alde eta gurekin bidea egin nahi zuen guztiari ateak irekita geneuzkan eta dauzkagu gaur egun ere, horrek ireki du aukera benetan proiektu anitz bat eta elkar ezberdinen arteko elkarlanan egindako bat sortzeko eta hain zuzen horregatik ere lortu da, ez? Azkenean komunitate baten domeinua da eta exigentzia bat zen komunitate osoa ordezkatua egotea, beraz hori zen gure lanetako bat, baina borondate onarekin dena dago egina, beraz oso pozik, zentzu horretan. Eusko Jaurlaritzak erabat babestu du helburu hau. Hiru Jaurlaritza desberdinen babesa izan da, hiru Jaurlaritzaren babesa, eta etorkizuna ere horrelakoa izango da. Gure aurrean aukera berri bat dugu. Herri gisa ditugun hiru helburu bultzatzeko aukera. Teknologia berriak gizarteratzea, Euskadi munduan zabaltzen laguntzea eta Euskarak aurrera egitea. Gaur Euskara interneten 44. Hizkuntza da. Bihar, lorpen honi esker gure hizkuntzak presentzia nabarmenagoa izango du sarean. Bai, bueno, alde batetik barrura begira nik uste kohesio edo elkar ganatze bat eta ekarriko duela honek, suposatzen du, berez. Eta gero kanpora begira ba, ikusgarritasuna edo bizibilitatea. Momentu honetan oso importantea da jenteak identifikatu ahal izatea, zeinu bat badaukagu, nor garen erakusteko modua daukagu, eta gure esku dago hori erakustea. Ba, euskarari emango dio askozaz ikusgarritasuna handiagoa, interneten, ziberespazioan, horrek esan nahi du mundu osoan zehar, ezta? Hizkuntza bat azkenean, eta euskara hori da, komunikaziorako tresna dela esaten dugu, ez? Eta komunikazioaren plaza nagusia zein da gaur? Ba, hain zuzen ere ziberespazioa da, internet da. Eta hor, nortasun propioarekin, zaugarri propioekin euskara eta euskal kultura presente egoteak, horrek ikaragarri, segurazki gaur uste dugun baino askoz neurria handiagoan, indartuko ditu euskara euskal hiztunen komunitatea. Inolako zalantzarik gabe, beraz, nik uste dut benetan zoriontzeko eguna dela, ze bai, Angel Ertxundik bere garaian esan eta idatzi izan duen ba, euskararen 8. Provintzia hori, bueno, ba, jadanik badugu. Eta orain gure esku dago. Eta hori importantea da. Orain erabiltzaile izan gaitezke noi dagokigu horretaz benetan baliatzea. Eta espero dezagun ala izango dela eta bueno, gu etxetik hasiko gara, Eusko Jaurlaritzatik hori egiten. Hizkuntza guztiek behar dituzte beren arnasguneak. Bai arnasgune fisikoak, geografikoak, behar dituzte arnasgune funtzionalak. Eta behar dute hizkuntza guztiek indartsu eta osasuntsu izango baldin badira trinkotuko diren guneak. Eta honek ekarriko duen zuzen ere, ba, euskararen edo, eta euskarazko komunikazioa trinkotzeko modua. Euskaratik mundura joateko eta mundutik euskarara etortzeko, joan etorri horretan ibiltzeko, ba, autopista bikaina izango da .eus hau, dudarik gabe.